Irudi digitalak bilatzeko eta aurkitzeko, ordenagailua piztu eta interneten sartu baino ez dugu egin behar. Izan ere, sarean eskegitako informazio guztia digitala da. Baina hori bai, irudi guztiek ez dute lekurik sarean. Zera esan nahi dut, irudiak zenbat eta bereizmen handiagokoak izan, orduan eta denbora gehiago beharko dute erabiltzailearen pantailara iristeko. Horregatik, arazoak saihesteko, onena sarean dauden irudien ezaugarriak erabiltzea izango da. Horregatik, sarean molde zibiltzeko behar dituzten neurri estandarrak ezagutzea komeni da ezertan hasi aurretik. Has gaitezen beraz, hasiera hasieratik.